Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora, dakizuen bezala, bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean eta elkarteak kudeatzen duen Euskaragileak proiektuko enpresa batzordeko ordezkari bat dugu gaurkoan hemen. Euskaragileak enpresen batzordea euskalduntzean aurreratuta dabiltzan eta euskararen erabilera normalizatua duten Euskal Herriko zenbait enpresek osatzen dute. Horietako bada Fagor taldea. Eta bertako gestio sozialeko arduraduna dan Leire Okarantza Ibabe dugu gaurkoan gurekin. Kaixo, Leire, ongi etorri? Bai, eskerrik asko. Fagor taldea, azaldu iguzu pixka bat, Fagor taldea zer dan, ze enpresak parte hartzen duten Fagor taldean? Fagor taldea 8 kooperatibez osatutako bigarren mailako kooperatiba da, eta da eskualde talde bat eta kokatzen da Debagoienan, nagusiki. Gero Euskal Herri mailan baduko plantak leku ezberdinetan, baina nagusiki egoitzak 8 kooperatibenak Debagoienan kokatzen dira. Fagor taldean 20 urte baino gehiago daramatzazu ezta, enpresetan euskera txertatzeko lanian. Zer ikasi duzue urte honetan guztietan? 20 urtean ja 22 urte izango die, urte asko die lanien, ez da, helburu jakin batekin, emunen aholkularitzapean enogu ibilbide hori, eta urte luzeko ibilbide honek asko erakutsi uzkuzta, gauza asko ikesitu, enpresan sisteman zela txertatu hizkuntzan kudeaketa, baina alatabe, naiz eta urrats asko emun ondio ben normalizazioa ez galera iritsi esango nauke, ezta? Eta orduen momentu honetan, gure erronketako bat badala euskararen normalizazioa lortzera begire, sendotasun maila bat nola lortu. Urte hauetan guztietan zein hildo edo landu dituzue euskara enpresan txertatzeko? Abia puntuen hasik eta urte luzetan batez be ezagutzan, erabileran eta motivazioan zentratze egitzen, ezta? Zelabait, gure kooperatibetako euskara planak batez be apur bat kolektiboan aldarrikapen batetik sortutakoek die, eta orduen bai egonda prozesu bat instituzionalizatzeko hizkuntzaren kudeaketa, ezta? Eta orduen arlo horreitan zentratu egitzen. 2017 bain gauen hausnarketa estrategiko bat eta hor, hausnarketa bat ingauen momentu honetan urte luzetan euskararen normalizaziorako bidien lana indagero ze mugarri geuken, ezta? Edo ze salto kualitatibo emun bigituen. Eta hor ja apur bat lan hilduek ezberdin planteau bituen. Momentu honetan ezagutzaren unibertsalizazioa edo ulermena lantzen gabitz, mapa linguistikoen kudeaketa, taldeka, departamentuka, negozioka edo ekipoka edo organoka hizkuntzaren ezagutza mapa osatu eta horren kudeaketa egiteko, euskarari funtzio propioek emuteko hildo estrategiko espezifiko bat dauko, eta gero azken aia izango litzake apur bat, sozializazioa, legitimazioa eta komunikazioa lotutako, ezta? Momentu honetan, hola gabitzen foketan gure lan hilduek euskaren normalizazioko prozesuan. Ez dakitze, bidean pentsatzen dut, hainbeste urtean eta hainbeste lan hildokin, ezta, oztopoak izango zenituztela. Ze oztopo eduki dituzu eta nola enjatzue aurre? Oztopuek euskerak hizkuntzak berak gizartien dauken antzekuek die gure kooperatibetan be, ezta? Gure kooperatibak gizarteko parte di eta euskararen normalizazioa gizartien be ondio erronka sozial bat dan neurrixen gure kooperatibetan prozesu hori be pareku edala esan geike, ezta. Oztopue gainditzeko gako nagusi bat nik uste dut izan dela taldien lana iteko aukere eukiti, ezta. San moruen 8 kooperatibak osatzen daue Fagor taldie, kooperatiba bakoitzak bere plan propio dauko euskarari dagokionez, baina nolabait iparra hilduek eta norabidie talde mailan finkatzen die, ez? Eta nik uste dut horrek laguntzen dauela momentu oro kooperatiba bakoitzien edo plan horren gauzatzen sortzen dien zailtasunak gainditzeko, ezta? Babesa emuten dau eta elkarlana bada gako garrantzitsu bat gure ustez.
Zu esan dugu ez, hasieran gestio sozialeko arduraduna zarela, ez dakit gainerako arlo sozialetako kontuekin zein sinergia eduki bidau euskarak. Bueno, euskerak arlo guztiekin dauko sinergia, ez da? Gero ikusiko, baina lan hildo espezifiko moruen dauko euskararen normalizazioa, baina aldi berien enpresaren arlo guztietan eragiten dago, ez da? Gestio sozialien euskararen normalizazioa kokatu dugu, bueno, nagusiki gestio sozialaren eskutik gauzatzen dielako, hor markatzen dien kudeaketa hilduek, ezta? Eta gestio sozialien dauzen beste arlo batzukin, momentu honetan gabitz nola uztartu bion ikusten. Badauko erronka berrixek esan daigun gestio sozialien, bastakit genero berdintasuna izan leike, kontziliazioen gaixe, enpleagarritasuna, talentuaren erakartzie, eta guzti horretan zeharka hizkuntzaren tratamentuek hartzen dau bere leku propio, ez da? Fagor 2030 iraunkortasun estrategia ari zarete garatzen, ez da? Hor nola txertatzen da euskara? Bueno, Fagor 2030 izango litzake zelabait taldeko apur bat hausnarketa estrategiko baten ondorixo, ezta? Hurrengoko hamarkadan Fagor taldiek edukiko dituen erronka eta helburuei erantzuteko mapa edo bide horri bat izango litzake. Etorkizuna hobetzeko lanean izenburupeien gauzatu dugu Fagor 2030 eta iraunkortasun estrategia horrek apur bat barne hartzen dau, ez? Fagor 2030-en barruen kokatu ditugun arlo guztien kudeaketaren titularra edo izenburua esan jagun, ezta? Fagor taldie hasieran esan dut eskualde talde bada, bere berezitasunak dauko eta nagusiki gizarte eraldaketa eta erronka sozialei aurre ikiebe helburu dauko, ezta? Orduen, euskararen atalak badauko Fagor 2030-en barruen, gestio sozialan barruen atal espezifiko bat, zelabait zehar lerro bada, ezta? Kokatu geike barruen gestio sozialeko arluen, kokatu geike, gizarte erronken atalien, hor zelabait atal ezberdinetan eragiten dauen aspektu bada euskararena. Momentu honetan aztertzen gabitz, ezta? Apurtxo bat, iraunkortasun txapel horren azpixen, euskararen arluen nola landuko dugun hori. Hausnarketa estrategikue, plan estrategikue euskararena momentu honetan gabitz gauzatzen, eta aztergai dauko iraunkortasunaren kontzeptupeien finkatu behar eta gauken hurrengo urtetarako misinue arlo horri dago kixona. Momentu honetan zehaztuta daukune da iraunkortasuna euskaraz garatu eta euskararen iraunkortasuna helburu edukiko dauen misio bat planteatzi, ez da? Lanean, zabizte orduan, ez da, kontu horrekin be. Zergatik esako zinuke dela garrantzitsua enpresan hizkuntza kudeatzea eta bereziki euskera? Bueno, nik uste dut, Fagor taldeko kooperatiben enpresa orok gaur egun hizkuntzak kudeatzen dituela, ezta? Modu esplizitu baten edo implizitu baten, bai? Mundu zabalien lan egiten dauen enpresa batek hizkuntza ezberdinak erabiliko ditu bere egunerokotasunien, ezta? Agertuko hornitzaileek badauko, bezeruek atzerritarrak baldin badi, hizkuntza ezberdinak orduen. Hori esplizituki lanketa bat egitera fangeike, edo bestela landu barik hizkuntza ezberdinak erabili, ezta? Orduen, naiz eta euskera ez izen hizkuntza ezberdin horrein artien erabiltzen dana, hizkuntzak bai kudeatzen die gaur egun enpresetan. Orduen, euskerak aukera emute eusku hori modu esplizitu baten iteko, ezta? Eta hizkuntza bakoitzari enpresa barruen funtzio propio batzuk emuteko aukera, ezta? Gu ikuspegi horretatik gabitz momentu honetan lantzen euskeraren kudeaketa. Lehen aipatu duzu, ez da, euskararen plan estrategiko hori egiten zabiztela.
Aurrera begira, ze beste erronka daukazue? Zabalak di erronkak, eta abia puntuen pentsau leike, ja, 22 urtetako ibilbidea baldin badaukou, iritsita egon behikela, bueno, normaltasun ero normalizazio puntu batera, baina oraindik ez da, hola, ez da. Duen momentu honetan, hausnarketa honetan, bueno, zelabait, urrengo urtetan lantzeko helburu edo erronka nagusi moruen, esango naukena da, oinarte egindako ibilbideen lortu duen emaitzak atzera pausorik ez iteko sendotasun maila bat iritsi. Hola, kontzeptu orokor moruen hori izango litzekela erronka. Gero ja, apur bat ekintzetara etorrike edo ez ze gai eukiko hauken jorratzeko, bai esango nauke ulermenaren universalizazioen ondio badauko ule urratsak emuteko, eta batez be erronka moruen markauko nauke ulermena bermatzen ez dan kasuetan, jartzen dugun formazio plana, nola gauzatzen dugun eta zei bilbide iten dauen, hori usteot badala erronka bat, elkarrizketa elebidunetan be usteot erronka garrantzitsu bat daukoule, ondio, bueno, gure kooperatibetako ezagutza datua kontutan hartuta, aprobetxamentua edo leialtasuna hobetzeko margena badaukuleko momentu honetan, eta horrek usteot elkarrizketa elebidunekin eta badaukela zer ikusixe. Komunikaziorako bi kanalan dinamika esarritxe dauko, baina usteot ondio sendotzeko urratsak emutie badagokigula, hau da, ezagutza mailaren arabera egiten dien barne komunikazioetan euskera hutsez edo elebitako komunikazioek bi kanaletan banatzeko dinamiketan, eta oroar komunikazio eta beste eragile batzuekiko elkarlana, bide horretan hasitxega, azkenengo urtetan urratxo batzuk emuntxu, baina bai usteot gizarte mailan euskararen normalizazioen alde lanien gabitzen erakunde ezberdinen arteko koordinazio eta komunikazio eta harremana garrantzitsua izango dela. Oso ondo, Leire. Mila esker, gaurkoan gurekin izategatik, enpresarian telebista honetan, jarraitu lanian, erronka politxa dauzkazue, eta espero dugu, urrengo baten zuen lortu duzuen erronka horrek lortutakoan hemen izatea berriz bezurekin. Oso ondo, eskerrik asko zuei, eta horrengo arte. Ondo segi. Eta zuei be, eskerrik asko, pantaiaz bestalde jarraitu gaituzuelako, enpresarian.eus webgunean izango duzue elkarrizketa hau berriz ere ikusgai, eta baita orain arte egindako beste guztiak ere. Hurrengora arte.